Perdía FM. Perdía como podcast en lista. ¡No pelea! Bueno, Ane, ba, baietz. Baietz, zer? Ba, baietz, guk ere badugula euskarazko podcast feminista bat. Ah, bale, bale, bai. Baina testu ingurua azalduko dugu, ez? Bestela hori ez dago ulertzerik. Zer horrek nahi baduzu orduan? Ados, kontua da martxoaren 8an, ordubiak eta 34an, Twitterreko erabiltzaile batek hala esan zuela. Ez dugu haren izen argituko. Feminismoari buruzko euskarazko podcast gutxi dago. Nik uste hor landu gabeko nitxo bat dagoela. Ea baten bat ateratzen den. Beitu, banik ironia harrapatu ezpanu bezala erantzunen dut, eta esango dut baietz, ari eskerrak ohartu garela utxuneaz, eta asko eskertzen diogula ohartarazpena, eta baietz animatu garela, eta ahi animatzen diren gehiago ere. Eskerrak ironiaz ari garela, ze bai, badira hainbat, eta eskerrak, eta ze ongi. Bai, bromak aparte utzita, bai, eta ze ongi. En fin, Twitterreko kontuak. Ba, ez dut hau ohitura bihurtu nahi, baina Twitterren irakurritako beste kontu bat ere ekarri dut aipatzeko. Aurrera, ne? Ba, kontua da Begira produkzioak ekoiztetxeak hau idatzi zuela martxoaren 8an. Gure ibilbide telebisiboan eman dugun audientzia datu okerranarekin gosaldu dugu gaur. Atzoko, hau da martxoaren 7ko eta bihar zer saioaren formatu esperimentatzaileak bere eragina izango zuen, baina zedeigarri egin zaigun feminismoaren inguruko saioarekin izatea datu hau. Ba, uste dut dena esana dagoela horrekin, Ane. Bai, baina bazen ekartzekoa edo nola ere, eta esanen duguguk oso gustora ikusi genuela saioa, eh? Ba, bai. Eta, Ane, putazikinena ere orain? Bai, oraintxe, ni ere gogoz naiz putazikinetaz hitz egiteko. Bagoaz! Berria FM. Berriako podcasten lista. Opalea! Berria FM. Ba, horixe, titular honekin hasi nahi genuke. Putazikinak liburuaren ale guztiei eraso egin diete Baionako liburu denda batean. Tira, eman dezagun liburuaren izen osoa. Putazikinak sexu langileen eskubideen aldeko borroka. Jo, notizeiakin aurretik lankide batek esan zidan justu, harritu hau utzizuela katakrakeko erakusleioak. Ikusgai ziren liburu guzi-guziak zirelako putazikinak liburuaren aleak, eta gero hartu ginen zergatik. Bai, nik ere erakusleioa ikusi nuenean, hasieran ez nuen ulertu, baina albistea irakurri eta buf, bai, bai, ulertu nuen. Bai, baina ean, datu gehiago manen ditugu. Juno Mack eta Molly Smith dira jatorrizko liburuaren egileak. Prostituzioan aritutako bi andre. Katakrak argitaletxeak eman du euskaraz eta itzulpena Amaia Astobizarena da. Hain justu argitaletxeak salatu zuen Baionan gertaturiko erasoa eta zehaztu zuenez talde integrista eta transfobo batek egin zuen. Triskantza handia izan da, Katakraken esanetan, ale bakar bat ere etzen osorik eta txukun geratu. Eta ikusi dut hain justu zenbait herritarrek ondoren esan dutela gustura hartuko luketela erosoturiko liburu hoietako bat etxerako eta aizu, nik ere bai. Bai, egia esan da zorionez elkartasun oldea nahiko nabarmena izan da ondotik, pozten ez, ezin dutukatu. Adibidez, gogoan dut ala zioela Alberto Barandiaran kazetari eta idazleak, liburua erosi, irakurri, komentatu, kritikatu, etzait ekintza oberik bururatzen. Izan ere, ba, egia esan, Ane, gustuko ez duenak aski du, ez irakurtzea, nik dena dela gustura, irakurriko dut. Ba, bai, horixe da erantzuteko modurik onena. Azkenean, ekintzaren atzean, sexu langileen eskubideen aldeko borrokaren kontra egin nahia dago, ez diete aditu nahi, eta hala nahi dituzte isildu, liburuak erreta. Beitu, Afganistango emakumei ere ez diete aditu nahi, eta ez ezkoak ematen dizkiete behin eta berriz. Gai hori nahi nuke hemen kontatu, Ane. Beitu, Maji Iztueta, Berriako kazetariak san aitzeneko emakume afganistarra elkarrezketatu du berriki, martxoaren 8ko egunkarian izan genuen aukera irakurtzeko, Talibanek agintea hartu eta gero, alabeharrez Afganistanen gelditu behar izan duten milaka personetako bat da sana. Tatira, bide batez argituko dugu sana ez dela haren egiazko izena, baina nahiago izan duela ala azaldu, zer gerta ere. Sanak medikuntza ikasi nahi du, alba du, atzerrian, baina bila beti gara dira Talibanen mehatxutik iesi ezkutatuta bizitzen hasi zenetik. Elkarrizketak, lehenago komentatu dugu, ez da, unkituta utzi gaitu, kezkatuta ere bai. Eta gaiari buruz, gehixago jakin nahian, Maji Iztuetarekin ariko gara datozen minutuetan, gurekin behar luke honezkero, haupa Maji, hemen zara ez da? Kaixen eskat, bai, hemen nahi. Haupa Maji, posten ez, hemen zaudelako. Dakizunez, zenbait alderdiri buruz aritzeko nahi genuen zurekin hitz egin,
zuk paperen geso dituzunak izugarriak baitira, baina hori ez ezik, sanaren gana nola ailegatu zaren ere interesgarria iruditu zaigu aipatzeko. Nola erdietsi zenuen arekin harremanetan jartzea, Maji? Jo, ba, egia zen, ezen bat ere erraza izan. Hasieran Afganistango erakunde eta unibertsitateetako telefonoak azieten ibili nintzen, zenbait egunez eta ez nuen erantzunik jaso. Azkenean, ba, Espainian bizi den afganiar errefuxiatu batekin jarri nintzen harremanetan, eta ari galdetu nion, ea ezagutzen zuen, oraindik Afganistanen bizi den emakumeren bat, hitz egiteko prest egongo litzakeena. Eta zenaren mugikor zenbaki eman zidan. Egia esan, zorte hona izan nuen. Eta prozesu horren ondoren, zuretzat Maji nolakoa izan da harremana arekin, nola bizi izan duzu zuk zeuk? Puf, ba, zagire, hasieran pixkat hotza zen, bueno, WhatsApp aplikaziotik hitz egiten genuen, baina behin bideo deia egin ondoren, bai harremana ba, transformatu edo zela, azkenean ba, bideo deia egin genuenean elkar ezagutu ginen, eta kontatu zidan guztiak asko unkitu ninduen. Gainera berak 18 urte ditu, nik 22 ditut, biok gara emakume gazteak, eta horrek nola bai, ba, bueno, ustedet hurbildu gintuela. Elkarrezketan gauza izugarriak aipatzen dira, hau da, gauza izugarriak kontatu dizkizu sanak ahoz, beitu, arena hotxa ere adituko dugu segundo batzuez, eta aipatuko ditugu kontatu dituenak. Yes, in Afghanistan being woman is very hard because the Taliban just think about herself. Hemen sana kontatzen ari zaigu zeinen gogorra den Afganistanen bizitzea, gaur egun. Aipatzen du ze pobreak diren herritarrak eta argi eta garbi esaten du. Ez da oihuaren hasieran aditu dugu emakumeen egoera dela gogorrena, ziur aski. Jakina da hori, zorionez badakigu, alako elkarrezketei esker, besteak beste, baina setasun handiz kontatu dizu hori zuri, Maji, zen nabarmenduko zenuke aipatuen artean? Gauza asko daude nabarmentzeko aipatzeko, baina, bueno, ba, zuk aipatu dezun bezala, Afganistanen momentu honetan krisi humanitario handia dute, herritarrak gose daude eta zailtasun handiak dituzte oinarrizko zerbitzua jasotzeko, eta, bueno, ba, krisian dauden herrialde ia guztietan edo guztietan bezala, ba, zaurgarrienak emakumeak eta horrak dira. Horrez gain, ba, bueno, agian guretzat zinizte edo zaila bada ere, ambizi diren emakumeek ez dute ia bizitzarik. Ezin dute enplegu gehienetan lan egin, amabi urtetik aurrera ez da ere ezin dituzte ikasketak egin, eta gizonezko baten baimena behar dute ba, edo zertarako. Orduan, ba, bueno, oso tristea da, baina ala ere zakit bai aipatu nahiko nukela asko direla ala ere borrokarako kemena duten emakumeak edo hitz egin nahi dutenak, eta bueno, ba, sana da adibidez horietako bat. Ados, ba, horrekin geldituko gara. Eskerrik asko Maji tartetxo hau gurekin emateagatik, eta hain egoera zailean direnei ahotsa emateagatik. Mi esker neskeak. Mi esker Maji, izanen gara, erarte. Erarte. Etxeko kontu batekin nahi nuke segitu, Ane. Beste notizia bat ekarri dut podcastera. Bota! Hau da titularra. Suhiltzaile etxeetako kultura matxista salatu dute Kanbon, Ogeli Albert suhiltzaile voluntarioren egoera izpide hartuta. Martxoaren 8an, Alberti ez zioten kontratua berritu, haren aurkako zigor batzuk argudio hartuta. Azaldu guzu favorez usue, ze zigor dira hoiek? Bai, Kanboko suhiltzaile etxeko buruak jarritakoak dira. Kontua da, Albertek salaketa bat jarri ziola lehenago gizon horri jazarpen morala egotzita. Tira, Albertek bakarrik ez. Beste bi suhiltzailek ere salatu zuten gizona, bi Andrek. Bai, eta jazarpen horren gaineko zenbait azalpen ere eman ditu Albertek, eh? Kontatu sarri iraintzen zuela tenienteak eta tartean bazirela iruzkin homofoboak ere. Izan ere lesbiana la salatzailea. Jazarpen matxista eta homofoboak esparru, talde eta txoko guztietan gerta daitezkeela, jakina da, bistakoa da, baina biztan da gune hain maskulinoetan are ohikoagoak direla, edo behintzat, akaso, aixeago egiten dela ez ikusiarena alako jokabideen aurrean. Ba bai, gizonen arteko konplizitateak. Horixe. Ea, beste titular bat, hau baikorragoa agian. Urrengo eguneko pilula legeztatu du Hondurasek. Soilik bortxaketa kasuetan eman ahal izango dute medikuek, hori bai. 10 urtez debekatuta egonda pilula herrialdean. Bale, beraz, gaizki ulertu ez badut, zabaldu zaie aukera pilula hartzeko, baina soilik bortxatuak izan direnei.
Bai, tamalez, horraino heldu dira momentuz, eta emakumeen eskubideen aldeko erakundeak ez dira erabat gustura agertu neurriarekin, hain zuzen arrazoi horregatik. Beraz, aurrera pausu bat da, baina abortua erabat debekatua dagoela aintzat hartuta adibidez, ba oraindik asko dago egiteko. Eta gainera, niri zenbait duda sortzen dezkit buruan, adibidez, nola frogatuko duten nor izan den bortxatua, ez? Hori ere, akaso begiratu beharko genuke. Eta, ez dakit, ala ikusita, notizia ala ikusita, agian horrela ere labur bilduriteke, ez da? Bai, baina, edo ez, baina. Bai, izan liteke horrelako zerbait, bai. Eta, aizu xue, baietza eta ezetz aipatzen hasita, gehiago atzeratu gabe uste dut badela unea titular batez, eta ark dakarrenaz hitz egiteko. Zera da, Espainiako Kongresuak martxan jarri du soilik baietz da baietz legearen erreforma. Zehazki martxoaren 8aren bezperan onartu zuten tramiterako, 7an. Bai, moreak tindatutako egun horietan ez dakit behar adinako oihartzuna izan zuen albisteak, baina bada hor zer aztertuagia esan, eta esplikatua ere bai, ze... Bai, bai, buf, beraz, zer, helduko diogu, zuk esan, bai. Bai, ane, bai, eta gogotxo gainera. Berria FM. Berriako podcasten iza. Opalea! Berria FM. Ez dugu gaimakala, ane? Ba ez, bat ere ez, egia esan. Baina bada garaia ari ere heltzeko. Lokatzetan sartzea izan daitekela, bagian, baina lokaztu beharko ez, horretara ere etorri gara. Guziz, ehaz emoduz lokatzetan, legea aspaldi da eztabaidagai politikagintzan eta handik kanpo, eta egiari zor, hilabete mordoa da eztabaida hori abiatu zela. Horregatik, onartu berria den erreforma zertu bainorenago akaso komeni da atzeragotik astea, zertzela da batzuk, ematea sikiera, legeari buruzkoak. Ongi iruditzen zait, bai. Ea, datu nagusi batzuk emanen ditut beraz, asteko Unidas Podemosen ekimenez sortutakoa da soilik baietz da baietz legea berez. Besteak beste legeak erreformatu egin du sexu delituen sistema zigorkodean eta hala adibidez aintzat hartu ditu zigorkodean jasota ez zirenez zigorgabe gelditzen ziren zenbait jokabide. Esaterako kaleko jazarpena eta eduki sexualak berbidaltzea. Zeren orain arte kodean ez baitzen biltzen halako ekintzetarako deus. Gainera delituen sailkapenak bateratu ditu legeak. Aurrerantzean printzipioz ez da bereizketarik eginen abusuen eta erasoen artean. Lehenago bai, egiten zen alakorik. Eta indarkeria izaten zen bereizketarako elementu nagusi hori. Indarkeriarik baldin bazegoen eraso, esaten zitzaion. Edo nola ere bestelako neurriak ere ekarri ditu legeak. Asmoa dago adibidez krisi zentroak zabaltzeko biktimentzat. Gure ari dagokionez, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan. Eta uste dut, nabarmentzeko moduko puntu bat dela, legeak zigorra zarago bestelako berritasunak ere dakartzata. Bai, hori ere bai, biktimei laguntza ematea da zentro horien asmoa. Hane, dena dela, uste dut komeni dela, alik lasterren jotzea legearen izenak berak esan nahi duen horretara, onespenaren printzipiora, alegia. Ba bai, izan ere funtsean, Espainiako Berdintasun Ministerioak aldarrikatu du legeak onespena jartzen duela erdigunean. Izatez, izenean ere hori adierazi nahi da. Honezkero, esan nahi dena ez baita ezetza ezetz dela, baizik eta soilik baietz dela baietz. Baiezkoak baizik ez duela balio, alegia. Hala izan da aurrerantzean, frogatu beharko dena ez da biktimak ezetz esan zuen edo ez, baizik eta ea baiezkorik eman ote zion. Hori da. Horren arira jakina sekulago izugarrikeriak esan izan dira gogoan ditut horietako asko. Gogoan dut nola aritu ziren esaten ea aurrerantzean kontratu sinatu bat beharko ote zen sexu harremanak izateko eta bueno, halako tontakeriak. Favorez, ze usaina darien halakoei, ze beitu, paper gaineko kontraturik ezean ez pasara kapaz ulertzeko aurrean duzunaren onespena duzun edo ez, ba bai, eraman beti batzurekin, eske ez dakit zer erantzun. Oso buruargiak eta erneak gara gauza batzuetarako eta beste batzuetarako, ai. Ulertzeko gaitasuna gauza bakar batzuetarako erabiltzen dute batzuek, zer dakit nik. Halare usue, azaldezagun ahoan bilori gabe, berez, polemika gehien sortu duen alderdia. Zigorren murrizketena, alegia. Ze horrek ekarri du, batipat legeari zuloak ikusi zana, eta ondorioz berriki onartutako reformaren gaineko eztabaida. Bai, legeak zuloak dituela, aurpegiratu zaio Espainiako Berdintasun Ministerioari, hainbat kasutan murriztu direlako sexu delituengatik ezaretako kondenak. Lege berria baliatuta egin daitezken interpretazio jakin batzuengatik. Eta esanen nuke esanguratsua dela nola lege honi lupaz begiratu zaion beste batzuei ez bezala. Edozein kasutan, negu hasieran batez ere titular mordea ikusi zen halako mezuekin. Ez dakizen kartzelatik atera da soilik baiez da baiez legeari esker.
edo gurean gertatutako kasu mediatikoenera etorrita, Iruñeko talde bortxaketako espetxeratu baten zigorra arintzea eskatuko dute. Badakizue, 2016ko Sanferminetan Iruñean gertatutakoaz ari da titular hori. Preseski legonek jatorrian badu zerikusirik kasu horrekin, hain zuzen ere, gogoan izanen duzue, orduan epaia atera ondoren asko errepikatu zela. Ez da abusua, bortxaketa da, esaldia bai, aldarrikapenetan, eta bueno, manifestazioetan, alako mobilizazioetan gogoan dut esaldi hori. Ez da abusua, bortxaketa da. Ba, hain zuzen, feminista askok zioten matxista zela, sexu abusuaren eta bortxaketaren arteko bereizketa egiteko laerderia edo eta violentzia otez dagoen kontuan hartzea. Hau da, bereizketa hori egitea. Emakumei eskatzen zitzaielako, askotan, eskatzen zaielako, beki esan da, indarkeria dosi handiak pairatu izana frogatu behar izatea ondorio fisiko larriekin. Horixe, aldarrikapen hoiei ere erantzunai omen die legeak. Eta zigorren murrizketetara itzulita, ba, kontua da lege berriak zigortarte berri bat ezarri duela eta kasu batzuetan gutxieneko zigorrak txikiagoak direla. Horren ondorioz, zenbait auzitegik interpretatu dute zigorrak murriztu behar dituztela, kasu batzuetan lege hau mesedegarriagoa baita errudunarentzat kasu hoiek epaitzeko unean erabili zuten zigor kodea baino. Bai, eta ez aztu, Espainiako zuzenbide sisteman derrigorrezkoa da beti errudunari mesede gehien egiten dion legea aplikatzea. Hori da. Tira, eta kasu aipatu dugunez, Iruñeko talde bortxaketarena, hori bai, erantzuna ere karriko dugu ona, bai, auzitegiak emandako erantzuna. Nafarroako probintzia auzitegiak ezetz erantzun zion Iruñeko talde bortxaketako atxilotuari zigorra arintzeko eske horri. 15 urteko zigorra betetzen ari da, zehazki, eta 13 urte eta 9 hilabetera murriztea nahi zuen haren abokatuak. Kontua da, batik bat alako titularrengatik, jarri dugu adibideren bat, edo batzuk justuki ala nahi izan dutelako, soilik baietz da baietz legearen gaineko eztabaida erdi-zerdi zentratu dela zigorren murrizketen auzian, eta izan da erantzunik. Bai, hain justu lehen aipatu egun titularrera itzulgintezke orain. Kongresuak martxan jarri duela soilik baietz da baietz legearen erreforma. Hain zuzen. Otsaila hasieran sexu askatasunari buruzko araua aldatzeko lege proposamena erregistratu zuten sozialistek Espainiako Kongresuan eta aurrera egin du. Martxoaren 7an onartu zuten tramiterako eta onarpen horretan funtsezkoak izan ziren PP-ren eta Vox-en aldeko botoak. Eta EAJ-ak ere adibidez legearen erreforma tramiterako onartzaren alde bozkatu zuen. Laburbilduz, zigorrak handitzea jasotzen du PSOE-ren erreformak, beti ere indarkeria edota larderia dagoen sexu erasoen kasuetan. Ba, hauek dira ideia nagusiak, baina argi pixka bat behar dugu gai honetan, jakiteko zehatzmehat zer dakarren horrek ez da, zertan egin den aurrera edo atzera alakorik baldin bada. Horregatik, Bea Ilardia abokatuari eskatu diogu laguntza, eta hau esan digu. Planteatu deurien lege berri honen erreformak zer ekarriko dauen? Sexu askatasunaren legearekin, sexu erasoak, 1 eta 4 urte arteko espetxe zigorra badakar, eta bortzaketak 4 eta 12 urte artekoa, orain, PSOE planteatzen duen erreformarekin, planteatzen dena da, espetxe zigorroiek larriagoak izan alizatea, indarkeria edo larderia egon dala demostratu eskero. Eta non dago honen arazoa? Arazoa ez da bakarra. Baina tamainakoa iruditzen jatena da, batez be prozedura polizial eta judiziala berriro be, erasututakoaren lepo geratuko dala. Lege zaharragaz gertatzen zan bezala. Indarkeria edo larderia frogatzea izugarri korapilatzua da. Eta hori dalata, prozedura osoa bideratu beharko da biktimari galdetzera. Inkisizio juridiko baten bidez zerk eragizen zuen erasoa bortitz bilakatzea. Nola frogatzen da besoaren bihurritze bat? Iletirekada bat? Blokeo fisikoko arte martzialeko giltz bat? Hormaren kontrako inmobilizazio bat? Larderia klima bera, nola demostratu guzti hori? Erasotuaren gain izatea prozedura guztia bigarren mailako biktimizazio izugarria sortarazten dau. Lege berriaren puntako onura adostasuna da. Eta ez indarkeria edo larderiazko bortzaketa izan den ala ez. Erreforma honegaz, indarkeria egondan demostratu beharra barriro be erabakigarria bilakatuko da. Zigorra larriagotu egingo duen plusa izango baita. Eta horrek barriro be erasotua foko azpian jartze ekarriko dau. Eta horrela, udako modako dantza bezala, bi pausu aurrera eta pausu bat atzera. Ba, hortxe dugu, Ilardiaren analisia, diagnostikoa eta ondorioa. Aurrera antzemandako bi pausoren ondotik, atzera egin dela orain, haren iritziz.
Eta ditu dugunez, eta alderdi politikoek beraiek ere azaldu dutenez, zigorren bueltakoa izan da eztabaida. Eta horrek dakarrena zeren nahi genuke hitz egin. Bai, eztabaida zigorretara mugatzearen arriskua, zalegia. Hori da, marko punitibistan kokatzeak dakarrenaz. Beituane, hau ederki datorkigu gaian sartzeko. Berriak, Espainiako Kongresuko diputatu Oi Nagua Albaren iritzi artikulu bat kaleratu zuen joan den otsailaren 19an, legearen gaineko eztabaida eta punitibismoa, izpide hain justu. Eta tira, galdera interesgarri batzuk utzi zituen, eta honek arre ditut. Ea. Haren hitzak dira orain ondoko hauek. Noiztik ziurtatzen du birgizarteratzea urte gehiagoz preso egoteak, kartzela hilabete gehigarriek bermatzen aldiote erreparazioa biktimari, zein dira uste horiek frogatzen dituzten datuak? Ba, galdera balekoak dira, bai. Izan ere, feminismotik ere egin zaio kritika punitibismoari, eta horri lotuta, justizia feminista eta antipunitibista baten alde egin dute askok. Adibidez, Paz Frantzes salaketako kideak esana da erakundeen esparruetan genero ikuspegirik ez dagoela eta ondorioz ez dela feminismoak behar duen justiziaren berme. Badakit, non esan zuen hori bai. Bai, badakizu non. Indarkeria sexistaren kontrako emakumeen plataformak Urrian Iruñan antulaturiko jardunaldi batzuetan izan zen, justizia patriarkala jorratu zutenan eta hainbat izlari izan ziren Euskal Herrikoak zein atzerrikoak. Eta haien ikuspuntua hain interesgarria zenez, hartaz galetuko diogu salaketako beste kide bati. Irati Jimenez, ongi etorri Berria FM-era. Kaixo. Irati, hemen ari gara legez, zigorrez, justiziaz, eta ezinbestean datorkigun galdera da, zen neurritan den arriskutsua eta kaltegarria logika punitibistari jarraikiz funtzionatzea soilik. Alegia, feminismotik salatu hoi da gatazkei zigor gehiagorekin erantzun nahira mugatuz, urrun jarraituko duela indarkeria matxistaren amaierak. Horregatik, hauxe galdera, bai, zuen ustez, zeintzuk dira egungo ereduaren huts nagusiak, Irati? Ba, bueno, galdera potoloa botatzen duzuten azuek ez da. Bueno, ba, guretzat, askotan esan dugun bezala, gaur egungo sistema penalak ez du, esan dugu askotan ez, eta askotan esaten da ez duela biktima babesten. Eta are gehiago, ez ditu ez tresnak eskaintzek violentzia edo indarkeria horri aurre egiteko modu konstruktibo batean. Sistema penalak egiten duena da indarkeri berria sortu. Guretzat, sistema penala bariatzen da, bai zigorraz eta bai violentziaz, eta are gehiago gainera azken aldian ikusten ari dugu, diario notiziasen edo ateratzen direla berri asko, honen inguruz eta sortzen dutena da beldurra eta intimidazioa, ez? Mm-hmm. Eta orduan, badakigu, sistema patriarkalaren tresnak direta, bai zigorra, bai violentzia eta baita beldurra eta intimidazioa ere. Beraz, geroz eta zigor handiagoekin ez ditugu gauza konpontzen, baizik eta beldur handiagoa eta intimidazio handiagoa sortzen. Orduan, konstiente izan behar gara, ez ditugula erantzunak bilatu behar espera honetan, ez? Lau gauza hauekin, baizik eta pizkatxo bat aratago joan behar garela. Ze bestela egiten dugun gauza bakarra da, dagoena errepikatu. Are gehiago, gainera espetxean, sartzen bagaraia punitibismo zutsuan, ez, espetxeak egiten duena, hau da, espetxea bada tresna patriarkal bat, non botere harremanak geroz eta gehiago errepikatzen diren eta ematen diren, eta orduan ematen diogu sistemari erantzuna modu berean egiten. Horregatik ez dugu erabili behar, ez dugu sistema bat behar zigorran kogortzeko nahiarekin. Eta konturatzen gara, ez zigor, oie guri emakumei ez zaituela babesten, inondik inora ere, ez? Orduan, ez dakite erantzun dudan, baina, bueno, ereduaren utz nagusiaren ikizango nuke, oie, direla, ez? Batez ere, igual, konsciente izan behar garela, erantzunak bilatu behar ditugula beste modelo batzuetan, edo beste modu batzuetan. Ados, Irati, ederki. Bestalde, seguruenik askotan entzunen zenuten galdera bat izanen da, eta orduan, zigorra ez badabidea zer, ez? Zer egin. Baina, aipatu dugu badirela zigorraren kulturatik aldentzen diren proposamen zehatzak, justizia errestauratiboaren eta komunitarioaren bidetik doazenak, hortaz, galdera potoloa da, baina zeintzuk lirateke gainetik bada ere zuentzat feminismo antipunitibista baterantz joateko gako nagusiak? Ba, hau bai dela galdera potoloa, eta gainera askotan egin diguten galdera, eta gainera bizi garen gizarte honetan, jendeak galdera honen erantzuna nahi du bat batean, ez? Osa, gauza konpondu nahi ditugu bat batean, en el inmediatismo total. Eta arduan, ba, gauza kartu behar ditugu pizkatxo bat,
polikiago, ez, eta arnasa hartu behintzat. Orduan, salaketatik edo guk defendatzen dugunagatik, ez, ba gako nagusiak bada sistema penal eta punitibista honendatik aldentzea. Claro, hori nola egiten dugu, ez, edo nola egin dezakegu. Hasi bergara hasiratik. Gaur egun dagoen prozesu penala ez da, askotan esan dugu, ez, biktima ez da zaintzen, ez da bere hitza entzuten, eta gainera askotan uste dugu bakarrik biktimaren bizitza edo pasatzen zaiona entzuna izan dela, soilik sententzia bat baldin badugu, ez, bere alde dagoen sententzia batekin. Eta orduan, bizkatxo bat aratago begiratu behar dugu, ez, eta inbertsio egin behar dugu prebentzioan, gauza da, ez, dugun sistema penal eta punitibo hau, sortzen duela arrakala handiagoa gizartean dauden ezberdintasunetan, ez? Esan zuten, ez, raza, genero, klase eta sistema penalak horretara doa. Ezberdintasun horiek are eta handiagoak egiten. Gero, gauza konkretuak, ba, adibidez, Iruñan badakigu zenolako kasu famatuak egon diren genero indarkeriaren arira, eta salaketa Nafarroatik egon gara eskatzen behin eta berriro jarri behar zutela espetxean programa de agresores sexuales esaten zena. Orain badago, baina karo, momentuan ez zegoen, eta jendeari delitu hauen gatik kondenatuak izan diren horiek sartzen ziren espetxean, eta ez zuten horlako programarik. Orduan, nola sortuko dugu o nola egingo dugu pertsona bat gizartetik aldentzen, horrelako sistema batean sartzen, eta gainera horrelako programei ez erreparatzen. Ba gaude behin da berriro, ena misma roda del hamster, ez? Nola baita ezateko. Orduan, azteko, ba, hasi beharko ginateke, inbertsio bat egiten prebentzioan, genero indarkeria abordatzen, gizartan dagoen arazo bat bezala, eta ez dugu ahaztu behar, zigor hori ez duela hori konponduko. Orduan, badakit erraza dela esatea eta pizkatxo bazaiagoa egitea, baina kontzientzia izan behar gara erantzuna eta konponbidea bilatu behar dugula, horrela, prebentzioan eta ezikidetzan. Eta biktima entzuten baita ere eta bueno, hori izan dudana, bai. Zaintzan eta prebentzioan jarria begira da, ezta? Besteak beste eta baina batez ere. Irati, ba eskerrik asko ze zalantzatzen on, baina nik uste aski ongi erantzun duzula, bueno, galdera potolo hau ere, ezta, bi galdera potolo bota dizkizugu eta ederki jasoak erantzunak, beraz esker mila hausnarketa honengatik. Eskerrik asko zuei programa hauek egiteagatik, beharrezkoak dira gizartean, eskerrik asko. Ni esker Irati eta bueno, zuk diozun bezala argi dago patxadaz landu beharreko gaiak direla hauek denak, eta asko eskertzen dizkizugu azalpenak. Beraz, ba, nahi duzunen arte. Ongi izan, Irati. Bai, eskerrik asko. Joxue, batzuetan, badirudi horrelako proposamenak abstraktua direla, edo ez direla egingarriak, baina badira gogoan izateko moduko adibideak, eh? Bai, ez da, zuri baten bat atorkizu burura orain. Ba, beitu, Irati Jimenezen hitzak entzuten, oroitu naiz, Tximeleten revoluzioa izendatu zuten kasuaz edo esperientziaz. Bai, egia da, Donostikoa. Gogoan dut, militantzia esparru batean ospea zuen gizon batek, hainbat emakumeri eraso egin ziela, bere botere posizioa baliatuta, eta haiek beste bide batzuk hobetsi zituztela. Oiko zigorraren ordez. Hala zen ez da, nola izan zen zehazkian. Ongi zoaz, bai, 2019an gertatu zen, naiz da erasoak lehenago izan, Ariz Barela zen erasotzailea eta haren privilegioetaz baliatuta hainbat neska biluzik ageri ziren argazkiak lortu zituen 40 emakume, baino gehiago manipulatuz. Haiek talde bat sortu zuten eta gogoeta eta osatze prozesu bat egin zuten elkarrekin, hasieran epaitegietara jo zuten, baina azkenean akordio batera heldu ziren erasotzailearekin, hark jendaurrean onartu zuen egindakoa eta terapia egitea onartu zuen. Eta emakumeek ere gertatutakoa publiko egin zuten eta ohartarazi zuten inorez dagoela salgu, ez? Eta horrelako erasoek ba ordain soziala dutela. Oso ongi dator halakoak erreskatatzean, mila esker. Ez da zeri, baina trukean galdera bat erantzuteko eskatuko dizut, ados? Galdera erraza, baietze dezet zerentzuteko horietakoa behintzat? Bueno, nik ez nuke esanen hori direnik errazenak, baina ez zabiltza urru. Bueno, bota. Kostatzen zaizu ez esatea? Buf, ba,
aitortuko dut, askotan baietz, baina nahiko orokorra da sentsazio hori, ez da nik uste bakarraen naizela. Bai, batzuen artean batez ere. Eta beitu badirudi inspirazio iturri ere badela, ez ez esateak dakarren zama, eh? Seguro. Ze, bai, testu asko daude gaia bia puntu hartuta. Ni adibidez, Oiana Bartra bertsolariaren artikulu batekin oroitu naiz. 2018an idatzi zuen bertsolari aldizkarian eta honela zioen. Lagun batek ez ez esateko ikastaro batera joan beharko nukeela esaten dit beti. Gutxitan esaten dut ezetz, eta ezetz esan dudanean gainera min egin dit niri. Ezetza jaso duenari baino gehiago agian. Eta segi nahi dut baietz esaten. Baina ikasi nahi nuke, tarteka, bizitzak ematen ez didanean, agobiatuta nagoenean, astakeriak eskatzen dizkidatenean, labur esan da, ezin denean, ezetz esaten. Barkamenik eskatu gabe, ezetz. Txarto sentitu barik, ezetz. Beraz, ba hori, Oianaren artikulutik komentatu genezake, ba, errua, beti maila emateko presioa, bakizu. Gauza asko komentatak genitzake bai. Beitu, nik galdera bat egin dut, baina erantzuna badakit. Baina, bueno, botako galdera. Premiazkoa da esatea presio eta zama hori emakumeengan handiagoa dela. Ba, ez dakit premiazkoa den, baina ongi egin duzu nabarmenduta. Ba, bai, eta begira, Bartrak testu horretan ikastaroak aipatu ditu, eta inspiratu naiz, eta aritu naiz kuskuseatzen zehazki zer dioten alako ikastaroek, ze existitzen dira, ara. Denetarik aurkitu dut. Baina, gomendiotako batek dio, komeni dela patxadaz ezetzak errepikatzea. Eta nola da hori? Ez dakit. Nik ez probatuko orain, probatuko dut beharrezko denean. Baina, kontua da, eta aparte, ezetz horren justifikazioa eman behar bada, komeni dela ezetzaren eta arrazoiaren artean tarte nabarmena uztea. Halako espazio moduko bat. Bueno, niri dena dela, iruditzen zait horrekin azaleko arazoa konponduko liratekela, baina beste askorik ez dakit, dudatan. Zalantza bai. Agian gehiago erreparatu beharko genioke zaitasun horren atzean dagoenari. Bai, adibidez, esaterako emakumeok sentitzen dugun bete behar sentimendua, segurtasun falta, eta bar, eta bar. Bai, eta behitu, esaldi bat aurkitu dut, esan nahi handikoa, nire ustez, Lidia Infante ekintzaile eta psikologo feminista espainolak esana. Gure kulturan, emakumeen ezetza negoziazioaren hasiera da, eta ez elkarrezketaren amaiera. Ze ona hori bai. Bai, tira, Ane, Oiana Bartra aipatu dugu jadanik, baina testigantza gehiago ere baditugu hemen, ez da? Ba, bai, ze jakina, Oiana ez da alakoak sentitzen dituen bakarra, inondik inora. Beitu, gaia aipatu izan duen bat, Uxue Errazkin Erengo editorea da, eta bizipenen bat kontatzeko eskatuta zera erantzun dit. Apirilean, bi urte beteko dira, Erein Argitaletxean editorea hasi nintzenetik. Eta niretzat zaiena, oraindik ere, idazlei ezetz esatea da. Azkenean, idazle batek eman dizu beretzat oso intimoa den zerbait. Bidali izun hori, inoiz idatzi duen onena da, eta ilusioz eta urduritasunez bizi du hori. Eta zuk irakurtzen duzun manuskritoa, eta zure irizpideen arabera, eta argitaletxeko ildoa jarraituz jakina, esaten diozu, ba ez, ez da gurean sartzen. Alor guztietan da zaila ezetz esatea, eta modu berean ezetz hori jasotzeaz ere hitz egin genezake, edo orokorrean gizakiok, ezezkoa jasotzeko dugun gaitasun ezaz. Erreakzioak askotarikoak izan ohi dira. Batzuek ongi onartzen dituzte ez argitaratzeko ematen ditudan arrazoiak, beste batzuek ez. Eta une horietan pentsatzen dut. Hain gaizki hartuko lukete ezezkoa editorea beste norbait izango balitz? Ba, hortxe galdera. Bai, galdera eta erantzun dugu nolabait nire ustez. Beitu, kasu honetan edizioaz ari zen eta kazetaritzan ere gertatzen dela iruditzen zait. Nire iritziz, genero eta adin kontu bat dago hor, nik ere sentitu izan dudana. Ze zu emakume gazte bat nolabaiteko autoritate posizio batetik, komatxo artean edo, ari zatzaizkio gizon heldu bati, adibidez, izan daiteke, ba, nik zer dakit testu batean jarraitu beharreko irizpideak azaltzen edo aldaketak proposatzen, edo eta elkarrezketa batean zuk nahi duzun galderak egiten, eta lako egoeretan batzuetan sortzen da zerbait desorosa, ez dakit, zaizu iruditzen. Bai, iruditzen zait, eta bizi izan dut, zuk ere bai, seguru, eta beste askok ere bai. Tanik alakoetan, bueno, deserosotasun horretan egia esan da birten bide ikusten ditut, bakar bat eretze gustatzen gehiagi, bat izaten da, lehenago aipatu dugun justifikazio horren bilaketa egitea, ez da, eta, bueno, bote prontoan bilatu beharra arrazoi bat, bueno, justifikatzeko, ez da, eta kaso batzutan behar ere litzateke behar, ez da, alako azalpenik, eta bigarren erten bidea, igual, are okerragoa dena, ba, amore ematea, ez da, eta bueno, ezetz horretan borrokan aritu baino, ba, nahiago izatea, ba, amore ematea eta arrazoi ematea, eta horretan amorrua iristen zait, eta batez ere gerora, ez da?
Igual ez duelako jakin momentuan erantzuten, baina bueno, eske ez etza esatea zaila da, eta askotan baiezkora egiten dugu amore. Bai, hori da. Ba, bai, bueno, jarraituko dugu honetaz beste egun batean, edo nola ere korapioa eta aurretik beste lagunen bat gehiago adituko dugu, ez? Bai, ametsaran gure musikariak ere eman digu, bere testigantza. Bueno, niri kostatu zaitez ezkoa ematea, agian ez ezkorren atzean zegoen argudioa ez dut nahi izenean. Bueno, iruditzen zaidalako ez dut nahi bat asko kostatzen dela argudio zilegi gisa ulertzea edo ikustea. Gainera, bueno, egoera horiek militantzia esparruetan baldin badira, ba, are gehiago zailtzen da ez ezkoa ematea, eta bueno, hor denoi sortatzen zaizkigun galderak, ez, agertzen dira zer da militantzia, zer ez, zenbat eman behar da, eta noraino, eta hori dena. Baina horren harira, eta badakit, bueno, gaiala bainkorra izan daitekela, bai irutzen zait, badela joera orokortu eta egin batean logiko bat ere, norberak bere militantzia esparruak edo lehentasun gisa dituen militantzia esparru horiek, ba, besteon militantzia esparruen zerrenda hortan ere lehentasun direla edo izan beharko liratekela pentsatzeko. Eta hori hola ez denetan, ba, kostata ulertzeko. Eta holako egoeratan izan da, igual ez ezkoa ematea zailen egin zaidanetan. Bai, hortxe. Bueno, militantzia. Militantzia. Pozten nahu ametxe gaia ekarri izanak, ze ez dakit behar beste hitz egiten den batzuetan, alako esparruetan ez esateak dakarrenaz. Eta esanen nuke urteetan orokortuak izan diren militantzia eredu jakin batzuetkin lotura duela. Bai, badirudi, iruditzen zait gero eta gehiago bilatzen ari direla beste militantzia eredu batzuk, eta behintzat hausnartzen dela kontu hauetaz, pixkanaka, baina esanen nuke nagusi izan diren ereduak, hain maskulinoak izanak, baduela lotura ametxek zioenarekin, justu. Bai, guztiz. Baina, bueno, momentu zorutziko dugu gogoeta gaia, entzulek ere hausnar dezaten, zeguk beste audio bat dugu, ezta? Bai, kasu honetan, Pauline Gelt, politologo eta kazetariarena da. Zaila egiten zait egoera desberdinetan ez zetze jaitea, alde batetik lanean eta beste batzutan militantzian edo olako ahloan. Nire ustez agian efetu perbertso bat da, zenta hainitzetan da, maztea naizerako agian eta iparaldekoa gauza bi horiek egiten dute anitzetan deituan aizera gauza batzuk azaltzeko, jardunaldietan edo horako gauzetan, eta gehienetan ez naiz bat ere pertsona egokia horren egiteko, ez naiz gai horren egiteko, eta be anitzetan baiatze jaiten dut, pentsatzen dudalako agian ez dela beste masterik izanen, edo bakarrik gainera iparaldeko neska bakarra izanen nintzela. Beraz, horako eguretan, gehienetan, zaira zaut ez etze jaitea. Beitu, horra ipatu duen beste aldagai batek ere luzerako emanen luke. Askotan, sentiratzen digutelako, geure burua ez, baizik eta osotasun bat ordezkatu behar dugula. Kasu honetan, emakumeak ez ezik, Polinen kasua bezala, iparraldeko biztanleak ere bai, ezta? Eta ze presioa ekar dezaken horrek, eh? Ba, bai. Eta Polinen hitzek erakusten dute askotan badirudiela ordezkagarriak bai. Garela nola baitez. Hor gaudela emakume gisa edo kasu honetan iparraldeko emakume gisa, ez Polin edo Uxue edo Gane gisa. Bai, audio hauekin meloia handiak irekitzen ari garela iruditzen zait, beste batean sakonago landu beharko kontu hauek denak, ez da? Bai, hartuko dugu tartea inoiz, apuntatu eta utzi ditugu. Momentuz gaur beraz, esanen dugu soilik baietz, dela baietz, eta oso ongi dagoela proposamenei eta baietz erantzutea, baina ezetz esatea ere, bueno, ezetz esan behar dugula, nahi adina. Bai, nahi eta behar adina, hori da. Horia. Eta norbaitek ez badugu argi azken hori nola egiten den,
Ezetz, esatearena, onintzen beitak adibide batzuk eman zizkigun ez eta bai izeneko zutabean 2018an anibili gara hemerotekan arakatzen, zerrenda luzea zen, baina besteak beste, ba, honakoak. Ez daukat gogorik. Hau ez da momentua. Ni enago prest. Ez dut alakorik erabaki. Enago ziur, ez, horrela ez. Ez esan nizun lehen aldiz proposatu zenidanean ere. Ez da egia zalantza erakutsi nizunik. Ez dator nire printzipioekin bat. Esan nizun mezatara enuela sartu nahi. Ez dago nire esku. Ez daukazu eskubiderik hori eskatzeko. Ez. Ona, ona, ba hortxe zerrenda, behar dugunerako. Behar dugunerako. Eta, bueno, xue, justorari gara, baina uste dut Euskal Herria Irratiko lagunak ordua dugula, esaten ari zaizkigula, eta ez dugu nahi, haiek guona etortzeari ezetz esatea. Hori ez dugu nahi. Nik ez, ez ez. Ezan baiet! Ezan baiet! Ezan baiet! Bai, animatu berria lagun egitera! Ba, onaino, gaurkoa, ez eta esatera animatu zaituztegu, baina ez hartu serio egi, urrengoan ere bai gurekin nahi zaituztegu eta. Hori da, badakizue, hemendik bi astera itzuliko gara, bai, eta, bueno, bitartean ongi ongi segi, aio! Aio!